hartu ginen autobusa Madriletik Bilborantza, eta gaueko 11:00 edo hasi zen entzuten zarata. Autobusen barruan, ni nengoen erdi lokartuta, eta zarata hori zelan zapaltzen zuen autobusa bideko marrak, ez? Eta ematen dugu kriston zaratie. Orduan, jendea hasi zen, oihukatzen, eta esnatu nintzen, eta batek entzun nun, zelan esaten zuen, gidaria ez zuela kontrolatzen eta norbait hartzeko volantea edo. Eta ikusi genuen zelan gidaria zegoen konortearekin galduta volantearen gainean. Orduan, karo, gu esaten genion tipuari, nik harrapatu nion besotik eta esaten nion, deten el vehículo, karo, autobusa joaten zen, ezkerrera eta eskumara bandazoak emoten. Eta bapatean, ikusi nuen zelan zegoen geratzeko alde bat, eta hartzen área de descanso. Eta esan nion tipari, reduce la velocidad. Eta tipoa begiratzen zitzaidan, baina zeukan begiak galdutak. Eta bapatean, hasi zen, abiadura jeisten, eta, azkenean lortu genuen zartzea bidetik, baina, karo, seinalea eraman genuen aurretik, eta eskumako izpilua apurtu egin zen, eta kristala luna ere apurtu egin zitzaigun.